Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Frontoira iritsi gara dagoeneko giro aski polite dago, jendez beteta dago frontoia eta egurrak jarrita, aizkolariak berotzen, eta hau astear dago, ea nola joaten den ba, aurtengo Ramon Latasa saria. Antolatzailean gara hurbildu gara eta hemen haietako bat, Antxon Espelosin, zer moduz? Ongi, Arremako, ongi. Ja, saio beste dugu dena, eta, bueno, a ber, nola tetzen den. Bueno, konta eguzu pixkan, noiztik hasi zineten sariketa hau egiten, eta nola funtzionatzen du pixkan? Hau, 2002an, lehenbiziko saio intzen da, eta orten da, amaseioan edizioa, ez? Eta orduan, ikusten da, jendire, arrakazta madula, ja, aztu da izen bat, orduan, segitzen dugu ilusia ondiekin, jendire tozen den bitartin jo, bai, amaseioan edizioa, bai. Eta beti formatu berdina egiten duzu edo aldatu joan zate urte hauetan zehar? Ez, aldatu dugu, lanera aldatu nien ondela la urte, joan lan guzti esaten eta lehen esaten hiru proba, desberdin, joan nindu, jendirik egin gustatzen zio lehenko erako lan klasea luzi hori, joan ordu erdiko lana egin du eskorekin, pero hori nola esaten ordu erdiko lana eskaisko ditzen da, ez, horrek egitalde bat osatzeko egiten du beti suplemento egiza, eta orten dugu xantak imardu marka bat, gero maika eriztik egin behar da lauten eta zazpi urteko gizon baten kontra eskorean, hori mikau mozten, eta bi harri zaila punta-puntako, ez? Bi saio, bi minutuko. Orduan azkenin herri kirolak eta Euskal Herriko kirolak babesteko modu bat ere bada, ez dala? Hori da, hori da. Hau, nik uste ez, hau mantentu behar dugula, ez? Gure kirola da, herriko kirola, hori berak jaten du mozela, eta, bueno, zehiatzen gara, alik eta txekunen egiten, eta gero ikusten zuen jendinen antzuna, ez? Ez da, gaur da nuen, amago zeuruko zarrera zaten da, eta jendik ikusten da, nolo tozten den. Orduan, tozten da, jende bero, errepiazten bineo, hemen ez nioetzen, ematen da tope eta horren espektakuluko guztien dut, horrek uste horrengatik erantzun nola jendiak, ez? Eta gaurkoan zenbat aizkolaria hituko dire lehian? Beti ez dela bost bikote, haiko dire txapeketa moduko ere, Ramonata sarian, gero beste bida, Maika Eriztegi eta Julian Larrea, eta gero bi harrigoitzenek, eta txengalariare, bai? Eta badago favoritorik aizkolarien artean, zerten dut apostuek? Bueno, plazera eta aldiro, altxola tutxe eta guaiz muestra zaten dira favorito. Aurreko bi urteten hemen ez dute egin. Joan dela bi urte favorito ziren, minio irautzuten harria eta larretxeak. Eta joan dutinen favorito ziren, minio irautzuten harria eta otaik. Horten ere favorito, jendindeko favorito hori dire. Nire ahal ditutzen zain, minio, hoi hemen edozin zaten da katz do... Edozin ordeleko lan batian zaila da ez, beti favorito zaten dira, minio, gero ikusin behar da plazera nola. Eta Latasa aizkolaria zuk ezagutu zenun? Nor? Nola? Zuk ezagutu zenun Latasa aizkolaria? Bai. Hori izautu nu, bai. Igandetan mezera tortzen nien, baserritikan, mezera gaitxakin, eta igandi ezatu zuen entrenamentu, eta igual, demora, luzian, saioak ikusten, eta bueno, nire uste hortikan afizioa, errekirolakoa, hortik ezotu dela, bai. Ederki, bueno, ba, mila esker gozatu gaurko egunaz, eta ikusiko gara. Bale, esker mila esferi tortzenetik, bale? Gero arte, bale. Thank you.
Harri jasotzaileen txanda bukatu da dagoeneko eta gaurkoan egindako lana bi minutu zalik eta altxaera gehiena zen 125 kiloko zilindroarekin. Kasu honetan Aimar Irigoien izan da garaile 23 altxaera egin ditu eta Izeta hirugarrenak berriz 21. Ea zer gertatzen den orain aizkoran ibiliko diren bi pertsonekin. Thank you.
jarri alde batean, ez dugu ikusten ez zer dena tapatzen aizea.
emakumeak ezin ziren faltatu gaurko exhibizioan, gaurko sariketan eta horregatik gaurko hontan ere bai Juan Larrea eta Maika Aristegiren arteko leia egonda aizkoran. Hortarako egindako lana oinbiko enborra nor lehenago moztu leian aritu dira. Eta irabazlea Maika izan da, izan ere 14 minutu eta 43 segunduz moztu du. Baina Julian ez da atzean gelditu eta 17 minutu eta 18 segundura geratu da. Ea zer gertatzen den orain txinga exhibizioan eta ea showsak zenbat egiteko kapazitatea daukan.
Vale.
Muerta eta atutxaren gana ere hurbildu gara bigarren postuan gelditu direna, kaso tamaino aski justu eta hurbil gainera, zer moduz? Bueno, paliz hartu dugu ez, azeran ritmo handi hartu dugu eta gu pixkat atzetik gero aurreratu dugu. Eta ni personalki hor erdi lanetik aurrea indarrik bat indarrik gabe gaur naiz da bestik aurrera jundi eta adioz. Orduan hasieran kostatu zaizu pixka, gero hartu diozu eta gero berriz era atzera, edo nola zure sentsazioa? Bai, bueno, nik uste dut ongi hasi garela. Egurretan eta hainbeste egurre egokeran saia izaten da berdintzea eta orduan nik uste dut batan aurrera bestan atzera hor ibili garela. Baina bukaeran berak esan duena, ez? Biok pixkat bera egin dugu, nosapenean ba batak egiten du bera, obestia egiten du bera, kasu honetan biok egin du pixka bera eta gero ja alde egin dute eta zinu izan da harrapatzea. Normalian horren bertzeko lanak egitera ohituta zaudete plazetan edo suabexagokoak izaten dire exibizioak? Bueno, exibizioak suabexagoak izatea, ez? Izatea egunak fuertiek ere, baina bueno, nik uste dugu eguni fuertienetako badala eta da gaur ikusi da hori. Lehenengo urtea da elkarrekin etortzen zaretena? Ez, urte mordozka bat dena batzu elkarrekin, bai hemen eta beste toki batzutan ere. Gure aitak gure eskolariak izan ziren eta bueno, 7-8 urtetatik elkarrekan gabiltza aurka batera. Bakarrik bikoteka eta bueno, denetik egin dugu. Eta zuek nongoak zarete? Ni bizkaitarra naiz, Dimakoa. Eta zu? Ni mutrikuarra. Orduan elkarrekin entrenatu egiten duzue eta jarraitzen duzue aizkolaren munduan, ez dala? Bai, hori da, ez? Elkarrekin entrenamentu asko itxau da, neguan kampeonatuan parte hartzen dugu, da elkar asko zautzen dugu. Eta zein izaten da, hola, temporada altuena aizkolari bat entzatu da igual exibizio gehien? Bueno, identitate gehien, udan zehar eta, bueno, saioak eta gehiago izaten direlako, baina bueno, Euskal Herriko txapelketa da gure jomuga, gure punta hartzeko, hori gure bere esteri hartzeko, eta horri begira egiten dugu, ez? Hori aurten, ba, bueno, iraia urria bitartan izaten da, eta horrako prestatzen dugu aldeir izan denean. Ederki, bueno, gaurko lana askipo egite izan da, ederki, justu ibilizareta eta esperut Euskal Herrikoan ere zortea unditze dukitzia eta alen eta goitien gelditzia. Egun hona pasa, eh? Ezkerrik asko. Gero hartio. Berdin, ezkerrik asko, agur, bai. Donato beti izan da Maitia eta gizona handi bat gure artean eta gaurkoan ere hemen egon da sasoi ona erakusten. Eta hemen dugu berriz ere, zer modu zaude Donato? Bueno, nik uste ni dagoten edadiekin nahiko maila ona mandutera iduitzen zit, nire ondo gustura ditu naiz, nik ez naukan gehiago, dena eman dut eta bueno, hor izan du eskalera denantzako. Gogorra izaten da Zumbilan jarritako lana edo nola izaten da gaurko eguna zuretako? Bueno, holako konpromiso batian eta hainbeste izkolarekin beti gogorra izaten da, baina hola behar du lehia, lehia espada gogorra ez da ikuskizunik izaten. Eta guk hor sufritzen dugu, baina gara azkenien, bueno, sensazio honekin gelditzen gara, lan honekin badugu eta gustore biltzen gara. Zenbat urte dire hemen parte hartzen duzula txapelketa edo sariketa honetan, oberranta? Pues ez dakit 16. errandu, nik beti hemen izan du naiz. Urte batean igual behar bada lesionatuta fallatu, baina beti hemen egon du naiz. Antolatzen eta laguntzen pixkotera egiten zara? Urtero hemen ibili naiz eta espeluzinek bera naiztaten du hemen pixkatnik lotiak eta berdin zen eta beti urtero hemen ibili zen gara bai, eta gustora berakin. Zugia 60 urte ez banago oker? 60 bainik ez, berretan bezortzin beharra, baina bueno, oso gertu. Urbiltxo. Bueno, eta aizkora hartuta egur gainean jartzeko, bueno, indartxuta gogotxuk gaztien eta ikusten zu? Bueno, ikusten zu garrera bigaztak irazi dute eta bueno, normala da, oie, sasoia bete-betien daude, 8-7 batek, bestik 8-8 bat. Eta, bueno, edadioetan nabaraitzen da holoko lan batian rekuperazioan. Gu hasi bai, bineo, gero lan azkarrotan rekuperatzen edadiontan gehixo kostatzen da, eta hori nabarmen duiten da. Baina, bueno, egin duten lan egin gustora, eh? Ederki, eta ikusten dut etorkizunean ere badagoela ikerkizunean gazteria izkorarako prest edo mandu geitxira pixke, zentu hori. Bueno, lehenako gauze behira astemagara lehenako lanak inakuak eta daude oso altu inaktu eta karo, aire behira hasi eta ezin zara oain konparatzen hasi. Oain behar duzu daukana daunakin jokatu. Gu leheno dauzkogu nahiko marka hundiek egindak eta bueno, horiek iki ez dakit, aliatuko dire behar bada, baina honikan kostako da pixko bat. Horein bago lana egiteko, ez dala? Bai, bai, eske hor leheno lana hundiek inak daude eta bueno, nahi ikusten da gaztioko oso ondo ahi dire, baina hor gero azkeneko 4-5 minutu harrapatzi horiek kostekendie.
Edarki, bueno, alare urterik urte segituko duzun eta tortzen eta izkora hartu eta leian. Bueno, ni gusteko dut, horrengatik segitzen dut, eta, bueno, beste aldetik oindik pixkat, uste dut, mailare ematen dutela eta horrengatik tortzen naiz. Bestela, una torritean nuken nahi hemen ridikulu bat eikia, eta nerua ikusten dut oindik, pues, bueno, hor nabela oindik nafarru erremizeko mailean, eta hor nabilean biztartin segituko dut, osasuna laguntzen. Ederki, bueno, ba, gozatu gaurko egunaz eta mila esker. Zueri, zueri. Zuek ere pixe lan bizkiten barruzu eta. Ederki, gero hartio. Aio, aio. Maikak 14 minutu eta 43 segunduz moztu du oinbikoa eta horregatik izan da gaurko txapelduna bere sekzioan. Zer moz, Maika? Bueno, orain hori moztu ondoren oso ondo, bai. Asko nekatu zara gogorra izan da proba? Bueno, egia erran, asko ez nekatu. Zena ze, pues, azertatu hartzela eta saiatu nezugi azertatzen, gorpia hundia ematen, eta bueno, hola azertatu da. Egurra nahiko gogorra zagola eta pixka zaiago egiten duela horrek mozketa, ez dala? Ba, egi erran, barrutik eta nahiko gogorra zen, eta bueno, hor pixkoat gehiago emamarra izan du digu, baina bueno. Alere, bueno, gaurki emakumeen errikiroletan edo gaurko ekshibizioan, botatzen alduzu faltan emakume gehiago. Bueno, erbiaran, pues bai, beti emakomikin ongi gelditzen da, baina bueno, beste batin izan beharko du. Orduan, ba, uste esperantza egunen batean nola exhibizio politike bat ez emakume batekin egiteko. Bai. Oin bikukin, a ber, aurrerago egiten dugun. Ederki, bueno, ba, gozatu gaurko garaipenaz eta zorionak, eta gaur besta pixkot ere bai, edo nola? Ba, ja, ospatu beharko dugu besta pixko batekin. Ederki, ba, ongi pasa eta bertze bat arte. Bale, zoi, agur. Arte. Ikus lehen gana urbildu gara eta hemen aietako bat, zure izena? Patxi, Apezetxea. Eta zu nondik heldu zara, Patxi? Goizuetatik. Bueno, lehenengo urtea alda latasa sariketara etortzen zarena. Ez, ez. Urteroen ez tortzen, bino, bastante aldi, bai. Torri naiz, askotan torri naiz. Eta nola ikusi duzu gaurkoa? Nola zauden lehenagoko prebisuak? Zer espero zenun? Nik ona espero nun. Pareja honatzean, nibelatu gainera. Bino, nik gazten naixio nun, gazte horiek irabaztera eta horiek irabazi dut ezkenen. Ordu zure favorituk irabazi dute gaurkun? Bai, Vicente Lengusu, Zahalegi eta Vicente. Gainera horiek leitzan badute familian bat edo badute bai. Loturan bat ez dala? Bai, badute bai. Eta leitza goizuta bertatik bertara da. Orduan, segidun eta hurbilekoa gainera. Bai, hurbilekoa bai. Eta gana gogorra izan da, nola ikusi dituzu orokorrian bertze parejak? Gongi ikusi dituzu? Aitzongi. Lehenbiziko bi hiru parejak defentsi gutxikin. Eta gero beste bire bai, ba, nio ez ez, ongi indudu. Azkenin eskertuko da ez, diferentzia gutxi dago nien askoz politiagoa. Politiago atetzen da, nibelatu atetzen da, eta jaundia atetzen badio bat ebestere, ez da hainien politizatea, baina hola bai. Ederki, bueno, ba, postena ez asko gustatu izanaz, eta ikusiko gara bertze batian ere. Bai, ni berriz etorriko, nahi zara? Bale, Ederki, mila esker. Gero arte, eskari asko. Xantak urte ahondiz dara mazki txinga eramate lanetan, eta beti egin ditu Euskal Herriko eta munduko erakusketarik oberenak. Gaurkoan ere, 150 kilo gainean hartuta, 75 esku bakotxan, 73 metro egiteko kapaza izan da, eta hemen txedugu bera, zer modu, Xanta? Ongi, eskerrik asko. Bueno, nola sentitu zara gaur kontan? Gau oso kontent nago, baina entrenamento bekiago. Gaur zailagoa izan da? Bai, buelta. Buelta ematean nekagarria? Bai, orduan nola zaten da. Horeka galtzen zenun errexago igual? Bai, orduan, baina ongi, guztu. Zen bat urte dara mazkizu txingekin? Zosi edo amak. Orduan ja urtetxo batzuk eta fisikoki asko entrenatu behar alda ongi egoteko. Ba, entrenamento normala, normala da. Zenbat aldiz entrenatzen zate gutxi gora bera hastian? Bi aldiz entrenatu duz. Eta gogor aitzen zara pisu hauekin, 75 kilokoekin edo txikiagokoekin? Ongi txikiagokoekin. Eta entrenamentutan noizbait 73 metro baino gehiago egitea lortu duzu? Bai. Orduan esperantza duzu besteren batean ere maila hori igotzeko edo superatzeko? Ez. Aski. Nahiko. Ederki.
Bueno, alare, plazerra izan da zuri hor ikustea emakume bezala eta indar hori ikustea eta espero dugu plaza hunditz betetzea eta jarraitzea txingekin eta herri kirolekin. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuri, eh? Gero arte. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.